beste irudi bat daukagu hemen, atzo berrian ikusiko zenuten, batzu baino gehiagok, eta badakizue, Zaldieroaren personaiek badutela horrelako obsesio bat ergatiboarekin. Eta ez dakit, Itziar aurrera, Itziar lakazuk ere, halako obsesiorik duzun, pixkat bai. Esango dugu Itziar, EHUn baduzula gogo elebiduna izeneko ikerketa talde bat, horren buru zarela, ergatiboaren inguruan asko ikertu duzu, eta niri ikergarri gustatu zait zure hitzaldiaren izenburua. Zaldierok Dixit, ez dezagun ergatiboa kendu, eta egia da, niri bai, baina talibana pixan, hortxe, ez dakit, oso ondo ulertu duen. Itziar, kontu bat, espainolaren inguruan eta askotan esaten da, eine dela, ez, espainolaren ikurra. Euskararena ka beharko luke? Bai, baina are gehiago, esan nahi da, espainolez ikurra eine berez letra bata. Eta gaztelaniaz erabiltzen da nye soinua itxuratzeko. Baina hizkuntza askotan dago nye soinua eta ez dute eine letra behar hori itxuratzeko. Adibidez, Katalunian NY erabiltzen dute. Beraz, egiazki nahiko hizkuntzarekin oso azaleko harremana du eine letrak. Kontran, gure ergatiboaren K horrek hori ez da letra bat, baizik eta horrek adierazten du soinu bat zeinak identifikatzen baitu ergatibo dalako hori. Eta hori gure hizkuntzaren lepazurretako bat da. Pasioan abaritzen zaizu hitzetan, eta inoiz aprobatu duzu azterketa batean ergatiboa gaizki erabili duen ikaslerik? Aprobatu ote ditudan? Bai. Ez ditut asko topatu egia. Ergatiboa gaizki erabilieta ere bai, Gitzitan topa ditut nik azterketa idatzietan olakoak, baina topako banu nik gaia ondo garatuta balego aprobatuko nuke. Espada ega azterketa bat olako zerbait, baina olakorik ez dut nik sekula zuzendu. Oso ondo, Itziar, zu nahi duzunean, barkatu, zuk nahi zarenean. Beno. Arratsaldeon. Beno, laburri bili behar garen ez? Jakingo duzu edenok, Zaldiero komikilariaren sorkuntza dela Michelena Amaseigarrena eta bere apopilo jo da. Eta Michelena Amaseigarrenak egia da askotan erabiltzen du ergatibo hitza eta askotan asarratzen da ergatiboa gora eta ergatiboa bera. Eta gonbitea jaso nuenean hemen parte hartzeko pentsatu nuen hauze dut aukera Zaldiero hori eta bidenabar Michelena Amaseigarrenari eskerrak emateko ergatibo hitzaren zabalkundean egin duten lanagatik. Beraz, Zaldiero hori opa egin nahi nioke hitzalditxo hau, eta Michelena Amaseigarrenari baita ere, naiz eta pentsatzen dudan, asarratuko zaidala, beti asarratzen delako ergatiboa aipatzen denean. Beno, orduan, zerraio da hitz bildurgarri hori, ergatiboa. Beno, Michelena Amaseigarrenaren itzultzaileari jaramon egiten badiogu, ergatiboa oso euskal energia indartsu bat izango litzateke. Hemen itzultzaileak esaten die ingelesdun batzuei ergatiboa is a powerful Basque energy, eta azaltzen die gizon hau Michelena Amaseigarren hau euskal taliban bat dela. Baina, goazen zipristin batean, 10 minutuan zipristinak baino ezin baitira erakutsi, ergatiboa zer den ikustera. Eta zergatik hizkuntzalariak kezkatzen diren ergatiboarekin. Goian, euskara ikusiko dugu. Eguneroko esaldi bat, emakumeak emakumea ikusi du, hitza errepikatzen dut, ikus dezazuen bien artean dagoen alde bakarra, ka hori dela. Baina gure buruetan alde horrek sekulako eragina dauka. Zeka horren bitartez badakigu nork egiten dion zer nori. Orain, perpaus iragankor batetik, beste perpaus mota batera pasatzen bagara, emakumea etorri da bezalako perpaus batera, ikusten duzue euskaraz, eta ikusiko duzue euskara ez dagoela bakarrik munduan hemen, euskarak aukeratzen du, bigarren perpaus horren partaide hori, margozten du iragankorrean urdinez margoztuta dagoenaren antzeko, bai? Beraz, hoiek antzeko dira eta kaduna ezberdina da. Eta orain, grafiko txiki bat agertuko da, gero, ikusten duzu hor, hori da, hori oraintxe esplikatuko dut horrez esan nahi du, baina nazioartean hori aurkitzen duzunean horren bitartez deskribatzen duzu sistema ergatibo bat. Orain hartuko dut ingelesa adibide, baina berdin izan liteke gaztelania, frantsesa, italiera, portugalera, daniera, Europako edozein hizkuntzar nezake, ingeles hartuko dut, eta izen ordainak erabiliko ditut hobeto ikus dezazuen. Berak bera ikusi zuen, esan nahi du horrek.
emakumezko batek emakumezko bat ikusten duela adieraz dezake, eta berriz ere daukagu bat gorriz markatzen dugu, eta bestea urdinez ezberdinak direlako. Ikusten duzu, ez duzu ingelesa jakin behar ikusteko ezberdinak direla. Eta hori da goiko iragankorraren kidea. Orain goazen ikustera, bigarren perpausan ingelesak zer egingo luken. Ingelesak aukeratzen du partaide hori gorriz edo iragankorraren egilea bezala pintatzea. Eta gaztelaniak ere berdin egingo luke, buruan pasatzen baduzu ikusiko duzu gaztelania ere talde honetan dugula. Beraz, ingelesa bezalako hizkuntz ez ergatiboak, gure alorrean hauei nominatiboak esaten dizkiogu, latina bera ere honelakoa zelako, ikusten duzue eredu horri jarraitzen diote. Noan eredu hori pixka bat azaltzera. Hizkuntza nominatiboek honela, hizkuntza ergatiboek horrela. Oso azkar, zergatik inporta behar digu. Jakin ezazue hemen garatzeko astirik ez daukadan arren, oraindik orain, gure hizkuntza teoria nagusi guztiak, eraikita daudela batipat eredu honi begiratuta. Hauek dira hobeto ezagutzen ditugun hizkuntzak. Eta oraindik orain, arazoak ditugu, teoria, hizkuntza guztiak bildu behar dituen teoria horretan, horrela jokatzen duten hizkuntzak biltzeko. Adibide txiki bat erakutsiko dizuet. Ze galdera mota sortzen diren. Gaztelania erabildezakezue buruan edo ingelesa, baina gaztelaniaz la mujer vio a la mujer eta la mujer vino, eskolan irakatsi zigutenez, la mujer hasieran esan ditudan horiek subjektuak dira. Oso erresa da hizkuntza nominatiboetan esatea ze talde diren subjektuen taldea. Hizkuntza ergatiboetan itzulpenak erabiltzen ditu, baina itzulpenak ez du balio hizkuntza egiterarako formari begiratu behar diozu, eta orduan sortzen den galdera da, hizkuntza ergatiboetan hori ote da subjektuen taldea, hizkuntza lege batzuek hori defendatu izan dute. Beste batzuek esaten dute, ez, subjektuen taldea berbera da naiz eta forma ezberdina da, orduan oso zaila da orduan motibatzea talde hori hizkuntza ergatiboetan. Hau adibide bat baino ez da, baina, nola esango nuke, arazo kate bat dago hemen, eta esan nahi nuke baita ere, hemen, Zaldieroren beste bat ekarriko dut, hori esan baino lehen. Nik komiki honetan ikusten dudana da batzuetan hizkuntzalaritza egiten duzunean, hizkuntza ergatiboetatik etortzen zarenean desaten duzunean, ezke gauzak honela eta bestela dira askotan, jendeak kexatu egiten da. Ergatibo hau kanpoan bagendu gure teoria asko zerrezagoa litzateke, baina gure teoriak diren gauzak esplikatu behar ditu. Hizkuntzalari orain buelta emango diogu munduari, baina jakin ezazue, ergatibotasunaren azalpenetan eta ikerketan hasiera batetik hizkuntzalari euskaldunak egon direla eta daudela oraindik hor abangoardian. Baina, hemen da ezagun pixka bat munduari buelta, han ikusten duzue Euskal Herria, Euskara izango litzateke nahi genuke olako handia izatea gure mota, baina ikus dezazuen ipini dut. Begirazazue hor Georgian, Europan ekialdera jotzen badugu, Georgia inguruan, gorria ikusten duzue, hizkuntza kaukasikoetan ere hizkuntza ergatibo asko aurkitzen ditugulako. Duela gutxi Nepalen, lurrikara izan da, Nepalen ere hizkuntza ergatiboa dauzkagu, eta Tibetean, Himalaietan, Tibeto-Burma familian hizkuntza ergatibo asko daude. Indian ikusten duzue, Indian dagoen hizkuntza handienetako bat India ergatiboa da baita ere. Australiako jatorrizko hizkuntza gehienak ergatiboak dira edo ziren, horietako batzu asko desagertuta daudelako. Eta Ameriketara bagoaz, ikusten duzue, Ameriketan hizkuntza ergatiboak ere baditugula, bai iparraldean eta baita hegoaldean. Oraindik orain adibidez maia hizkuntza, dolako hizkuntzak badira, ergatiboak direnak. Ez Ameriketako jatorrizko hizkuntza guztiak, baina bai asko eta asko. Eta misterio batean ez baitakigu hau zergatik den, Afrikan, gizateriaren kuma izan zen Afrikan, ez dago hizkuntza ergatibo bakar bat. Ez dakigu hori zergatik den. Aurrera. Orduan, munduari bidea egiten dugula, hemen dugu Zaldiero, Mitxelena Amaseigarrena, ergatiboaren indarrari buruz hitz egiten da. Nik hau erabili nahi nuke gogoan izan dezazuen ergatibotasuna ez dela euskarak bakarri duen ezaugarri bat, baizik eta beste hizkuntza askotan aurkitzen dugula. Goazen orain azkar, beste ikerketa mota baten berri ematera. Gorkak hitz egin digu sare neural artifizialei buruz, nik orain egiazko neuronei buruz esango du zerbait, naiz eta hemen bilioika neurona elkarrekin lanean ditugun hemen ikusiko dugun hontan.
Jakina da eguneroko bizitzan ikusten dugu, euskara ikasteko dagoen zailtasun nabarmenetako bat, ergatiboa ondo erabiltzen ikastea dela. Hau, zaila da. Inoiz esan da, euskarak duen gauzarik zailena aditza dela, eta astarloaren lanetara bazoaz, astarloa aditzari buruz eskatzen zen, ergatibotasuna etzen konturatu ere egin euskara ergatiboa zen. Baina gure ikerketek erakusten dutena da, gitxienez lehenengo hizkuntza gaztelania duten pertsonek, ez daukatela beste munduko zailtasunik gure aditz morfologia konplexu hori ikasteko. Aldiz, ergatiboarekin gauzak ezberdinak dira. Goazen hau pixka bat ikustera. Bueno, hemen azkar, segundo batean aurkezten dizuedan ikerketa, berretsita dago, behin eta berriz egin dugu, eta beti berresten ditugu emaitza hauek. Eta hemen ikerketa hontan, konparatu ditugun euskaldunak, danak dira gaitasun alduko euskaldunak. Ez dira hemen agertzen den euskaldun berria oraindik euskaraz ondo hitz egiteko gai ez dena. Laborategira etorri eta ez dakizu nor den euskara lehenengo hizkuntza izan duena eta nor den euskara bigarren hizkuntza izan duena. Beraz, hemen gaitasun altuko denak dira euskaldunak, alde bakarra da, lehenengo hizkuntza ala bigarren hizkuntza izan zen, ez dago beste alderik. Baina ikusiko duzuen bezala, burmuinari dagokionez, badago aldetxo bat eta ergatiboari eragiten dio. Hemen grafiko honetan ikusten duzuena da, hau ikerketa honetan euskararen hainbat ezaugarri testeatzen genituen, bai? Euskara lehenengo hizkuntza eta bigarren hizkuntza duten euskaldun, gaitasun altuko euskaldun hauen artean. Eta ez gendun espero, baina utxak, grafika osoa pala da, hemen da utxak. Ematen dizkizugu perposak eta esan behar duzu zuzenoker, nahiko azkar, nahiko azkar egiten da. Eta ikusten duzuen bezala guk hainbait gauza testeatu genituen, itzordena, komustadura, nor saileko komustadura, ergatiboa, semantikako gauza batzuk, eta gero betegarri batzuk esperimentuetan beti sartzen ditugu, partaidek ez dezaten jakin zer den guk bilatzen duguna, hori oso importantea da. Eta bakarrik ergatiboaren ariketan, aurkiteko duen azterketa motako test honetan, burura sartu gabe, lehenengo eta bigarren hizkuntza zutenen artean alde, estatistikoki esanguratsua zen alde bat bazegoela. Aizartxoak hori esan nahi du, alde hori estatistiko esanguratsua dela. Eta, bueno, hemen dator beste bat, koitxau bat, ergatiboa gaizki erabiltzen duena, baina honek jodak esaten dio Mitxelena Amaseigarrenari mesedez pixka bat parkatzeko Tokiotik datorrela koitxaua, baina Mitxelena dan bezalakoa da. Beno, orain urrengo erakutsiko dizuet, lehen erakutsi dizuedan ikerketa horren beste atal bat, ikerketa berbera da. Eta hemen ja burura sartzen saiatzen gara. Eta sare neuralek zenbakiekin funtzionatzen badute, gure burmuinak elektrizitatearekin funtzionatzen du. Eta badira, gaur egun, elektrizitate hori detektatzen duten makina batzuk. Pelikuletan asko agertzen dira, gaur egun oso ezagunak dira. Eta guk baditugu olako txanotxo batzuk eta olako makinatxo batzuk eta burmuinak hizkuntza prozesatzen duzunean sortzen duen seinale elektrikoa jasotzen du. Hori oso komplexua da, beraz, sinistu besterik gabe, hemen ez dago astirik hori esplikatzeko. Baina, badira, han ikusten duzue N400 bat eta P600 bat, hizkuntzaren prozesamenduan elektrofisiologia landuko baduzu, gutxienez horiek biak ikasi behar dituzu lehenengo egunean, bai? Zergatik, ze zure dakizun hizkuntza bat prozesatzen ari zarenean, zerbait, zuzen ezten zerbait entzuten duzunean, zure burmuinak egingo dugu, eta horiek izango dira N400 komponentea edo P600 komponentea edo biak. Orduan adibidez, nik entzuten badiot, lehen ikusi dugun koitxau honeri, non zegoen bestea, gaizkitze egiten zuen hor. Euskararen talibana, ni zu ikusi berrian, denok sentitzen dugu olako gauza bat, ezta? Olako gauza hori da N400 da P600. Gaurkorako horrela kontako dugu. Zer aurkitu genuen? Aurkitu genuena izan zen, hemen parkatu inglesez dago artikulo beretik atera dagoelako. Hau aditz komustadura da, orain esplikatuko dizuet zer dagoen hemen, eta hori ergatibo kasua, konparatzen ari gara nola prozesatzen duzun. Zoritxarrez hor ez duzu ikusten, etxean bai ikusten dira, baino, konparatzen badituzue jaiotzetiko hiztunak eta bigarren hizkuntza dutenak, dana gaitasun altukoak, sinistu beharko didazue, sortzen duten eredu elektrofisiologikoa berdina da, ez dago alderik. Aldiz, hemen bai egin nuen borobintxo bat, aldiz,
hor, ez dakit ikusten duzuen, baina ja uinaren eredua ikusten da ezberdina dela. Bereziki, ez dakit eskuarekin hurbil naiteken, amaitzena noa, zerbait ikasten duzu, hau da, lehen erakutsi duzuen N400 eta hemen P600, bai? Hauek dira Euskara lehenengo hizkuntza duten hiztunak, eta ergatiboa gaizki zegoenean euren buruak egin du. N400, P600. Eta hemen dituzue, gaitasun altuko euskaldun horiek gehienetan asmatzen dute, baino batzutan ja ikusten da, ez dutela hori egiten da, ikusten duzue, N400 ez dago eta P600 ez dago. Horrek erakusten diguna da, ergatiboa, lehen esan dizudena, ergatiboa badela euskararen lepazur nagusi bat, eta txiki, hau danak txikitan ikasi dute, 4-5 urtekin ikasi dute euskara hemengo hauek. Egiazki lehenago beste sistema bat baldin badago zure buruan, adibidez sistema nominatibo bat orpokatuta badago, oso zaila dela buruarentzako, ikastea bai, ikasten dute, hauek ergatiboa ondo erabiltzen dute, baina oso zaila da burmuinarentzako lehenengo hizkuntza balitz bezala hori tratatzea. Eta hau da, egiten dugun ikerketaren zipristintxo bat besterik ez, eta berriz ere zaldier hori eskerrak, eta Greenpeaceko ere eskerrak euskara erabiltzearren, esan nahi dizuet, nik eskertzen diet pila bat, baina ergatiboek axola dute. Eskerrik asko. Mila esker, Itziar. Eta orain aurreratu Andoni eta Amets. Aurreratu, eta zuek ere ergatiboarekin oso harreman diferentea izan duzuen personak zarete. Biak unibertsitateko ikasleak. Zu, Andoni, gasteiztarra zara, eta askotan entzun dizugu esaten, ni gasteiztarra naiz, ni itxe egiten dut horrela, baina ni beti euskeraz. Amets, zu tolosarra zea, zu ergatiboarekin problema hondik ez, txiki-txikitatik oso ondo ikasi zenuen ergatiboa, pero mea, yo que sé, pues tiro más al castellano. Esate dizu, porque si es que gutxi hora beraz, si es parecido, no? Andoni, gasteiztarra, euskaldun berria, ni horrela hitz egiten dut, baina beti euskeraz, zu Amets, tolosarra, euskeraz hitz egiteko arazorik ez, pero tiras mal pal castellano, yo que sé. Aizu adiskidea, ez gabiltza berdin, ni beti euskeraz da, euskaraz alegin. Zu iztun ona baina, erderaz hitz egin, ni kabat iresten dut, eta zuk bi egin. Larai, laralai, larara, eta zuk bi egin. Kaka, bietan kaka, beraz berdinketa. Zuk eraman zenuen kriston ikasketa. Neretzako bestena da burua usketa, zu N400etik salbu zaude eta larai, lararai, lararai, salbu zaude eta. Komeni litzaiguke elkar hurbiltzea, biok dugun honetik bionzat biltzea. Delitu handia alda letra bat hiltzea, zurea okerrago da ez erabiltzea. Larai, lararai, larara, ez erabiltzea. Ni
hazi nintzen beste lau talibanekin. Zenbat kurba dauzkadan bazeneki jakin. Zuri entzuten dizut ekin eta ekin. Entzuten dut baina 6 espidifenekin. Larai, lararai, lararai, espidifenekin. Zer dio espidifen tainbeste aitzaki. Nireare ona da euskara izaki. Naizta ergatiboa ez doan egoki, erditan asmatzen dut estadistikoki. Larai, lararai, larara, estadistikoki. Banik barkatu baina baditut mila gaitz. Hau ez inori esan entzun pauso lasaiz. Nik problema bat dut ta gaztelerara maiz. Utziaren utziaz azten ari naiz. Larai, lararai, lararai, azten ari naiz. Tolosako euskara garbia leienda. Aspaldin arrastotik zabiltza irten da. Gasteiztarrak hobeak gara hortan benga. Neri etzait aztuko lehen ez nekien da. Larai, lararai, larara, lehen ez nekien da. Ba arrastotik nola gaitik nahi dut irten. Eta babes txiki bat hartuko dut kiken. Tolosa zen eredu nor naik du jakiten, balen Tolosan etzen euskeraz egiten. Larai, lararai, lararai, euskeraz egiten.